Bueno, esku garbitza egitea eta, txeno. Jote naiz pazientean gana. Eta, kaixo. Zer moz? Ondo. Zentzea? Ni nera Morales. Bai. Gari oso ondo. Bueno, zure bian ator ja gelara sartzeko, bale? Lagundu duzu. Bale. Bien, esango dizut, hor daukazu, hau izango zure gela, bale? Hor dago komuna, gero zure armarioa hemen dago. Eta, bueno, azteko beha higiene egiten, eta esan dizut bata jantzingo deu, bale? Eta gero, bale, jazta. Gero horien etzango beha, lasai, eta gero inozkizko aldea batzuk, eta konstantek eta hartu beharko izkizu, bale? Bale. Bai? Bale. Beste auxiliarrak bitartean nago jo dutxa. Eta indarko jo bata jarri eta gero hien etzan. Eta nire bitartean hori jaino. Mira, nirea. Materiala hor dago. Uniko materiala, bata, eta gero hori jaiteko. Bitartean jaino dela. Eta pazientak ezinean. Vale. Bueno, nirea, orain horien etzango beha, bale? Bale. Bale, nahi dutxi. Bale. Ondo? Bale. Oso ondo. Bueno, zemuz, urduri zatoz? Bai. Bai. Bakizu zein behar diaten? Bai, operazioa bakazurren honen. Bueno, galdera batzuk esan bezkizu, bale? Bale. Lehenengo, bazkare jarriko ezkizu dut, bale? Bueno, nerea, alergia baitu ezin? Bazkazu alergia, Bai. bai? Bai. Diabetes haukat. Bale. Diabetes batatakoa. Bale. Gero, bazkaltzeko, ondo moldatzu zea laguntza behazu? Bai, laguntza bai. Laguntza behazu, bale. Ondo tragatzezu? Hoi bai. Bai? Gero, dieta berezin bat segitzezu? Bai, diabetikoa. Bueno, bai. Bale, diabetikoa. Eta, tragatzeko dena ondo? Bai. Bale, oso, no? Gero, komunea ze maiztasun egin duteze? Egunero 6 aldiz. Zea aldiz? Bai, pila bat. Bueno, pastillen bat hartzezu? Bai. Diabetesaren batzutan. Bale. Eta prozezin mingarrin bat pasatzezu? Bai. Loarentzat. Bai. Pastilla hartzetuzu loarentzat, bale. Gero, ez dazu hankako mina, Oantxe ez. ez, bale. Gero, kanporatzeko ez duzu pastilla ikartzen, ez da? Kanporatzeko Komunia jutiztean, ez. Drogak, ez duzu ez derriten? Ez. Betaurreko audifonoak erabiltzen dituzu? Bai, betaurreko. Betaurreko. Motxilan ditut. Bale. Betaurreko. Emango jazu zure familia kontaktuen bat? Bai. Bat, hiru, lau, lau, bost, bost, eta sei. eta sei. Eta zen da?
Nire amona. Amona? Ze, amona asko egotea zuki? Bai. Bai. Zondo. Bueno, Daude nire umeak zenbat tardatuko dute. Zenbat tardatuko dut. Eski galdetzen naiz ezkit. laizzer, hauek konstantek hartuko izkizu eta gero alkoia pasa. Pero- Zer daude, kanpoen itxoiten? Bai, pero ez sartzeko, aber noiz jungo naiz etxea. Operazio eta gero, rekuperazioa, bertzen moz aurkitzizean ikusi beharko zen, eta gero, medikoak zein da, esango zizuen. Baina ez dut denbora gutxi. Ez dakit egia esan. Medikoak esango zizuen. Bai? Bale, konstantek hartuko izuzu, konstantek, temperatura eta, lase, hau azkar bat ingo, Baina prozesua da guztira zenbat tardatuko dut. ez dakit. Egia esan ez dakit, baino... temperatura nota? Ez, oso. Dena? Bai. Ez dakit. Hilabeten, ez dakit, medikoa galdetu beharko zitzaion. Bai? Bueno, beraz hartuko ditu, bale? Guain, emango jazte zure eskua, bai, oso ondo. Ez. Vale. Vale, hau dizu, bale? Jarriko zut eserita bezala, bale? Eta, guain. Eserituta. Horren esan diazu nervioso zaera. Pixkat bai. Bai. Preocupazio bat daukazu. Nahi ja junitxea. Bai? Baina guain txibitxizea. Ja. Ikusiko abertzen bat emate izun, bale? Da dena apuntatzeko. Bale. Notatuko zu pixkat puztingo gara, bale? Baina lasai. Zer gustatzen zaizu itea? Nei. Bai. Ez dakit, lehen onero umekin eutea. Zure umekin egotea? Eta zer zen umekin zauden bitarten? Parkea hola. Nongo hartzea? Ni bilagonakoa. Oso, no? Nik bilagonan leheno kirola iten, no? Baina guan, ja, zarra nahi zela, bueno, utzi dut. Zure umek zenbat urte dituen? Ez, ja ez umek, ja handikin zezkit. Handikin dira? Bai, bateko 30 eta besteako 17. Eta bisitan edurria? Hor daude zara esperan. Hor daude? Bai. Bai, itxein, Noiz aldia sartu? Hauta gero sartuko ja. Vale. Bai? Bueno, hau ja hartu izut. Bai. Mintzaziko bat inbartu izut, bale? Bai. Garbituko izut behar zaun. Bale, garbitu nahi izut. Eta guain pintxazito bat zatuko izut, bale? Lasai, ez da inbesteako. Bale. A ver. Bale, oso ondo. Txoin, Garbitu nahi izut. Azkar pasako zaizu. Bai, alde kasakin gehiatu. Bai? Bai. Bai.
Listo. Vale. Baina dena bukatu etela, etorreko nahi aurrengo denen. Vale. Eta berriz dutxakun beharko ginean, vale? Rasuratuta zoen? Ez. Vale, gero dutxakut ez danen, bihar, rasuratu nahizu eta gero beste galdera batzuk inbarko izio, vale? Vale. Bueno, zure umek laizter pasako ya, Vale. vale? Hala, agur! Jo.